Zure kasuan, Jon Olivares, olibondorik baduzu? Bai. Bai, oindala, pandemian uste dut, lagun min batzuk, oparitxu zozten, olibondo bat. Ah, behitu? Bai. Eta nun daukazu? Malkoian. Uste nuen zabarzula, hemen! Hemen! Malkoian handago, eta, karo, Euskal Herrian, baina ohitu zan, eta oso ondo dago, lorak botatzen ditu, eta... Bueno, ez da gutxi, oso ondo. Bueno, ikusi dugu, behintzat zurekin bete egiten dela. Obsesio hau, txalo bero bat emango diogu Jon Olivaresi. Nere lagunei esker, baina, ez? Nere gatik izan balitz, ez, nere lagunei esker, bai. Zertan zabiltza? Promapur bat. Promapur bat, orain lasai, etxean, 3 hilabete Madrien egon da gero, antzeslan batekin, bertan, Teatro Espainolen, eta orain lasai, balaizte ere maiatzean ingo dugu, aurkeztuko dugu desagertua telesaia. Hori da, bai. Faisaien Irla pelikula apirilako 25, estrenatuko da. Estrenatu da, bai. Zango dugu, bai. Apirilako 25, Faisaien Irla, zinemaretoetan. Ikusi duzu, beraz? Bai, erra, ez da, ze polita, Ikusi dugu! Ikusi dugu, nik ikusi dut. Bai, Asier Urbietan lehengo pelia, eta oso, bai, hemen Irunen grauta, etxe onduan, eta gai oso interesgarria, eta Jon Elazpiur, eta Sambu Protak, zoragarri, beraiekin lanean, eta... Faisaien Irla, desagertuta, Faisaien Irla, eta esan didate, aita kanarioa dela. Osea, kanariarra, ez da txoria. Bai, ez da txoria. Baina, batzutan, bastante pájaro, batzutan. Ez hori ni gehiago. Hori, esan dizuta, galetzeko ia hegaztiak gustatzen zaizkizun. Bai, baina ze ondo irlatuta, Claro. Ze ondo irlatuta. Irla, gainera lehen Izaro izan dugu. Claro. Izaro Ugartea. Guiño. Ostra! Guau! Sin más, jarraitu dugu. Kantxontelleria, hau da nivela. Claro. Bai, kanarioa. Aita kanarioa. Aita kanarioa. Sekula izan duzu maskotarik, etxean? Bai. Zenbat, edo, zer? Hamster bat. Bueno, bat baino gehiago. Lagun batekin erdibana, gaztetan. Hori oso mitikoa, Bai, claro. Barkatu hamsterren gatik, baina... Bai, hamster guztiak, egongo dian unbaiten zerbait prestatzen guri... Ai, ama, hori zina kontatu, igual. Hamsterren... Ze gertatu zen, ez dakitze... 12 urte bilagun auzo herri txiki baten, hamsterrekin, tarteka etxe bat astebete, beste etxe baten beste astebete, baina, hamster kotxauak oso ondo zainduta, ez dut uste zeudenik. Naiz gogoratzen, baina gero gendun txakur bat, eta hau bai da oso polita, topau gendun kalean, eta adoptatu ingendun lagunen artean, eta txabola bat inginuan, osintxun, eta... egon zan gurekin bizitzen urte pila bat, kotxe batek iesitxe zeba, baserri edara jute zan, kotxe batek harrapatu, eta guk 12 urte, veterinariora jun, eta ebakuntza bat inbia zan baiala bai, eta gu diruik ez. Claro. Veterinarioak bere musutruk, berau zeban, bai, eta txakurra bizirik jarraitu zeban, eta... Txalo bero bat, veterinario, claro. Wow. Gauza horrekonta baldia. Osintxo aipatu duzu, aita kanariarra. Ama zer da osintxukoa? Bai, beste irla bada. Osea, elkarren gandik urrunen dauden 2 puntu. Oso jebia da. Bale, eta osintxurekin harreman handia daukazu? Noski. Bai. Bale, esaten ari didate, izan zarela alkatea. Bertako, arago flipatzen. Ez egizun? Ez? Bai. Bueno, bai, banekien. Bai, elkarrezketa baten esan eban, zuztakize momentutan, eta Wikipedian agertzen da, eta beti galdetzen dozte hori. Osea, ez gara originalak. Ez, bueno. Baina, bai, hauzo alkate izan nintzen, bai. Eta nola aukeratzen da alkatea osintxun? Hauteskunde batzun bitartez. Ja, bale. Demokrazia beti. Demokrazia, claro, noski. Bai, 22 urten euskala, edo. Karo, hauzo alkate, bueno, Euskal Herrian gehiago ezagutzen da, baina, karo, noia Madrilera, como que fuiste alcalde? Karo, alcalde pedáneo, gazteleraz. Alcalde pedáneo. No por pedante, baina por pedanía. Eta, karo, Euskal Herrian usote ezaguna guadala, baina Madrilen ez. Eta da, auzo bateko ordezkaria
herriko udaletxean, Aha. azkenean. Baina bai, boskaketa baten bitartez, ez naiz gogoratzen datuak, baina... Gutxi gora bera, zenbat bostak, bozka jaso zenituen? Ba... Osea, osintxun 5 persona badaude? Bostetik 4, zango dugu. Ojo, txalo bero bat, oso ondo, Igual bi, ez dakit, baina, bai. Wow. 22 urtekin. Bale, hau jakinda, eta lantalde honi jokuak asko gustatzen zaizkionez, prestatu dugu jokutxo bat, bale? Ikusteko ia osintxu zenbat ezagutzen duzun. Zenbat eta ia ondo ezagutzen duzun. Bihar osintxura buelta bian naiz, mesedez, Ba, hau, beranduago ikusiko dute. Bale, eta jokua da, nik galdera batzuk botako izkizut, zuk erantzun eta erantzuna ikusiko dugu pantailan, bale? Osea, gutxeneko nivel bat euki biot, osintxu ezagutzen biot, Noski baietz. Lehenengo galdera, urrengoa da. Txun, txun, txun. Osintxun. Barkatu. Ondo. Vale. Zenbat kostatzen du kafe ebaki batek Euskalduna tabernan? Oso ondo ze txuringo etxita dago. Euskalduna tabernan. Ba, justo, hau egia da, atzo, kafe bat hartu neban Euskalduna tabernan. Eta, menen ez gogoratzen. Bat 60. Bat 60, ia ikusiko dugu erantzuna. Bueno, hortxe Bi, dauzkaguni. es. Kortado. Bat 60, oso ondo! Eta hori benetan noa! Bai. Ostra! Hor ikusi zen, osea, bertara joan zenak, poteo raro bat egin zuen, porque uste dut ardokopa bat ere zegoela, osea, kafea eta ardokopa, ez dakit, raro. Oso ondo, baina... Oso ondo. Detektibe, ez? Oso investigazio sakona. Hombre, zuk ze uste duzu, ba. Barkatu, Hemen bai, lantalde polita eta Bai. langilea daukagu. Oso ondo. Claro. Ia batetik bat, bigarrena da, zer dago idatzita osintxuko frontoian? Osintxuko frontoian. Nik ere zakit, Ba, bai, superatzen dut, baina lotza ematen dozta esatia. Esan, osea, zentsurablea da. Bergarako udala. Bergarako udala. Bergarako udala. Bai? Bergarako udal pilotalekua edo, bergarako udala jarriko dago. Bai, ikusiko dugu ia. Esan, eserrez. Ez dago fetxa jarrita sikiera? Ez dago zenbakirik ere, Ez osea, dago ze eserrez, tristea. ai ama, okerrago, moztu hau. Guau. Badakitzu zer dago osintxuko frontoian idatzita oindala 10 urtetatik? Nere bekaina. Frontizian. Bekaina Bai, zabaldu neban, hor jolasten. Bai, eta Bai. puntuak eman Bai, zizkizuten. lau bost bat. Bai, mendako marka. Ostra, bai, ikusten da, ostras. Nere pertsonai geizto guztietan erabiltzen dabe eta gehiago markatzen dabe. Bueno, hor ja txikitatik alkatizateko Bai. prestatzen. Claro. Hirugarrena, frontoi ondoko iturrian botoia sakatuta, zenbat denbora irauten du txorrotak? Bai, hau bai. 12 segundu. 12 segundu? Ez, asko da hori. Nik ere zakit, nik ere esango dut zerbait. 10. Venga, ikuste ezagun, ia. Neurtin dozuetan. Hau increíblea da. Brutal. Ze polita, fronto. Eta lorak, atzean, Nik juten nahi zureztatzera egunero. Buah. 12. Buah, txabal. Bai? Aldatu indute. Jarri dute bideo bera buklean igual. Naita. 21 segundu, ojo, Bueno, dislexikoa naiz. 21, 68. Dislexikoa naiz, orduan ondo. Guau. 21 segundu. 21 segundu. Ba, Madrilera vuelta.